Bueno, kaka. Izan du zuzeneko Kaixo lagunok ongetorri Lastotxapelen kanalera, hori izango da zuzeneko hona eta jarraian berakutzeko dizkizio eta apur bat unitate berriak, bere estadistikak eta euren itxura. Gero sartuko gara noskarekin eta redako gaude hemen bataila improvisatu bat ten moduko erakusketa batean. Hasiko gara Bretoniarekin. Eta hemen ditugu Guardianes de Montfort, dire elitezko saldunak arkoekin, eta bar kolore ilunak dituzten unitateak dira hauek. Eta basoetan eta bar kamuflatzeko oso eraginkorrak izan daitezke. Oso azkarrak dira unitate hauek, vanguardian desplegatu aldira eta eraso pozoitzoak dituzte. Eta nahiko distantzia ona daukate proiektiletan. Bueno, eta hori alde horretatik joango gara ona. Defensores de la Flor de Lis, Nobel saldunak, koloreak dira Frantziaren itxurakoak, horri igual faltatuko litzaieke. Eta baituzte igual kaskoak landuagoak. Eta daukate Lisaren lorea dela garbitasunaren edo purezaren erderaz seinalea, elitea da, furia asesina, bere habilitateak hobetzeko eta potenteak dire eta armadura desentea dutela esan daiteke. Hemen beste unitate bat, Santos Guardianes de la Mainsontal, bataila peregrinoak, beste peregrinoen berdinak dira, baina eraso magikoak eta zuzko erasoak dituzte espata horiek, ikusten dituzen espata horien Rus. Hemen asesinos de bestia bastón direla eskudulariak oinez, espata beharrean eta buruek uzi beharrean dituzte honako kasko hauek kolorekin jarrita, hor diadema batekin eta atzean dituztela eskutuekin, unitate handiak suntzitzeko oso eraginkorrak diren unitate bat da. Hemen, Compañeros de Geneies, saldu ibiltariak dira, unen koloreak dira berdea eta zuria, eta hor ikustu duzue hemen Bretoniaren eskutua eta Geneieseko heraldiak egin, kasu honetan unikornio bat. Unikornioa dakizu moduan unitate mitologiko bat da. Zitu, eta horren joango gara pur bat kaosarekin. Joango gara Ghost Rider saldunekin deitzen diodan moduan. Izango dira kaosaren espatak. Kaosaren espatak dira korazatuak, eskuta dutena, bera zitxura polita daukaten bere eskutekin, zuzko espatarekin. Eta nola euren zaldiek ere bai, Ghost Riderren bakeroaren itxura dutela, zentzu horretan uste dut estetika polita dutela, aurpegia, segon ikusten. Eta kontuen hartzeko unitate bat izango da bintzat unitate politenen
artean. Hemen kaosaren gerlari berriak, guardia de los espejos, unitate hau armadura landuagoak dituzte beste kaosaren unitateak baino, eta beren buruan gandorra duten kasko bat daukate, ez dakit nondik ikusten duten, morez eta txuriz margostua. Eta armadura potentze eta nahiko liderazgo altua daukate kaosaren unitateak izateko. Invocadores de la ira, Sagot dragoiak, ipotzen kontra osaren korrak izango dira korazak taladratzen dituelako, taladratu edo suntzitzen dituelako, unitateen kontra oso eraginkorrak dira, elitea direnez oso unitate dira kaso honetan monstruak direlako, eta hemen dituzten makiston mazakotea. Hemen, alma de predicción, kaosaren elitezko kainoiak, bere aura izango litzateke la rosa zuri morea denbora guztian, eta hemen ikusten ditugu bere gidariak mantentzen dutena kaosaren ipotxak, errementariak direle, hemen daukate pintza bat horrelako zehozer, eta hemen bere dartxoekin eta gero hemen engendro extraño, beste engendroekin konparatuta oso ezberdina da. Hau dirudi alien antzeko bat bere mingainarekin eta armadurak zuntzitzen ditu, min asko egiten du eta eginkorra da infanteren kontra eta ez dute atxere egiten. Eta oso indar asko daukate eta liderazgo handia ondea bosteraino txartuta hemen kaosaren general bat adarrekin eta hemen kaosaren malditoak bere pintxatxoekin eta armadura potenteagoak, furia asesina, euren habilitateak hobetzeko, hemen ikusten zuen moduan, ez dute iesik egingo, eta euren liderazgo uneko 50 txikiagoa denean, eta orain bai joango gara beste unitateekin. Eta hasiko gara hauekin, Rabain Lanceros Ungor, Ungor berdinak, liderazgo gehiagorekin, eskuz-esku potenteagoak dira, eta posee daukatenez etxaiaren estadistika jaisteko oso eraginkorrak dira eta 100 dira guztira. Hemen, hijos de gorros, centigorrak, vanguardian ibiltzen dira, eraso magikoak dituzte, penetrazio indarra daukate, hori ipotzen kontra eta armadura duten edozenen kontra oso eraginkorra da. Liderazgo desente daukate eta abiadura handitxoa. Hemen helduko gara elfoekin. Hemen ikusten dituzue guardias corazón de invierno. Izan daiteke igual elite baten moduko lantzeroen artean, eta penetrazio indarra daukate eta bonifikazioa monstro handien kontra. Armadura eta urrezkoa dela dirudi, baina itxura elfoen berdina dela esan daiteke kasu honetan. Hemen, kaudillo eta lorea hori betikoa. Hemen eraztunen jauna bidorreetako unitate
itxura hartzen diet hauei, daukan abantaia da zuaren kontra, da zuak ez dietela driada eta beste arbori bezain eraginkorra izango, eurek zua dutelako, ikusi hemen no entzuten den zuaren soinua eta bar eta hiru dira joango gara. Nantxe eta joango gara hemen Destripe de Korrok, Rebaño Vestigors, unitate oso potentea, korazak zuntzitzeko eraginkorra, unitate handien kontra eraginkorrak dira, badiru direla bi eskuko armak lantzat izan beharrean, eta besteak dutena, Furia Asesina, euren habilitatea, euren liderazga uneko 50 azpitik dagonean, erabiltzeko. Matarifes, de Kalkenjar, Minotauroak eskutuekin, ikusten duzen moduan oso akorasatuak daude, hemen adarraren punta falta zaio, oso potenteak direla dirudite. Hemen beste unitate bat, Embaucadores de Loek, direla elfo dantzariak, izatez dantzariak argi utzen dut berriro bai neskak eta mutilak direla, eta hauek erabiltzen dutela kasko landuago bat eta beste dantzarien moduan dantza doblea bialdeetan punta dutenak eta visualki esan daiteke ere politak direla, batez ere izkutatzeko basoetan. Eta, unitate gehiago uste dut hauek badaudela. Izan da gutxi bere unitate hori eta joango gara bataia bat jokatzera apur bat randoma, unitateak erabili ahal izateko, beldu irazi edo galdu erain asko ez egu import. Gora korrikan, zuek bat iregin horra heldu zuenean, eta ardik usteko mugimendu berriak eta hauek, joan gorantza, zuek ere apur bat horrantza eta zuek joan aurrerantza eta zuek jarraitu tiro egiten. Hemen, joan antzarien kontra non ikusiko dugu hauen karga potentea. Vale, eta hemen hauek ona. Zuek horra, zueko kontentu zuek jarraitu hor tiro egiten. Eta zu itzuli horra eta zu jarraitu tiro egiten. Eta zu adibidez onako rika. Basaldia berriro ere jarriko ditugu hor. Kainoa jarraitzen du tiro egiten, gure generala hil egin da. Zehatuko gara hori tiro egiten. Euren general ere hil egin da, eta hemen joango gara apur bat ikustera unitateak borrokan. Eta adibidez hauek, ez daukate habilitaterik eta hauek ere ez. Eta zu etorri hona. Zu gaur ezara garrantzitsua. Jarriko dugu esamuza, bereginoak borroka guztien kontra. Oso borroka interesgarria da, eta hemen besteak, lantzariak eta bari eserekin diete, eta hauek ere.
zuek itzuli posizio honetara eta zuek, non zaudete? Ez dut ikusi. Eta zuek, joan horra erasora eta zuek tiro egin horra. A ver. Tiro egin horra eta eskaramuza. Hau astu zedalen jartzea. Hemen, bueno. Min egiteko eta bar. Eta ikusiko dugu karga hor nola suntzitzen dituzten. A ber, kainoi izatea ere ber nahiko eraginkorra da. Eta zube joan horra. Horre suntzitzea, a ber, elfoak arkuekin asko ez ere potentagoak dira eta zetorri hona. Zu joan horra. Eta peregrinoak. Joan Minotauro horren kontra. Zuek horra. Zuek tiro egin horra urrut daudela. Nina generala dago hor gertu. General zemuz moldatzen den Garlaionen kontra. Hala, beti lurrean. Eri ematen dion. Vale, kaosaren unitate hori da oso potentea. Zuntzitu ditu unitate osoa da tiro batekin. Eta hor jarretzen du, gure liderra horren konta borrokan. Partida hau nahiko galduta daude. Bueno, hor... hau ja ezin da iragazi. Bakarrik bere jefearen gatik eta bar. Hor ikusi nolako zuntzipena egiten duten. Eta delko ditugu, adibidez. Apoiatzeko kaosaren erlaria. Zera eski txikituko gaituzte, oso unitate gogorrak direlako. Bale, justo hil gaituzte guri. Baina, bueno, gure liderra jarraitzen du tiro egin. Zer nahiko tiro potentzia daukatela. Bueno, unitateak, bueno, hori ikusi nolako tiroa. Osa, eta eman dio justo. Osa, eman dio justo hori, osa, punteria primerako daukate. Eta erasi dugu, ikusi dizue barroka izan da nahiko lahorretar, eta bazen apur bat. Estatistikak eta bar. Ikustera, kaso honetan. Bueno, hau ez dute bat ere ez. Hilegin, hauek amabos, bueno, lana ondo egin dute, hauek, bueno. Unitate guztez da hil, 6, 5, bat, bueno. Eta hemen, betiko hau pila bat unitate, eta hauek ez dute ezer egin. Eta hau, oza, 28 hora agarrik, oza, izan da oso puntuazio potentea. Osa, galdu dituzte 188 eta 88 ditu hauek bakarrik. Bueno, hauek izan dira unitateak. Eta horren joango gara. Norskarekin. Norska eta bestea, Diente Invernal. Unitate berdinak dira, ez? Bueno, batzuk izan ezik. Laguno, gaziko gara Norskarekin apur bat. Itxekiten. Eta bar, Norska da atera berri den DLC potente horietako bat. Eta dago oinarrituta kaosaren beste fakzio batetan guztiz independentea dela esan daiteke, eta daude Norska eta Diente Invernal.
eta lehen da joango gara, norska bur bat azaltzera. Hau da beste, Toni dagoen moduan Bretoni eta Koroun eta bestea nola da? Bordelo, berdina. Hemen gaudillo bat, eta hemen daude bai Wulfrik eta Throg. Throgi buruz ez dakit ezer, egia esateko, eta Wulfrikei bur bat bere historia azalduko dizuet. Norden eta jakiteko bietatik gehien gustatzen zaidalako batez ere lehenitzu hartuta. Wulfrik ibiltaria. Wulfrik ibiltaria marinel gudari guztetatik boteretsuena da. Gizon handi iletsua, bere biktimen garaipenekin apaindua doana borrokaz borroka. Beste arrasetako txapeldun eta paladin indartsuenak borrokatzen ditu haiekin akabatzeko prest. Bere arrotasunean borroka bortitzak eta euntzarrazki odoltzu egitearen menpe dago bere armada oso potentea da. Jaio zenetik bere gorputzan eta armak erabiltzen trebea izateagatik ezagun izan zen, baina bere arrotasuna bere galera ekarri zuen gauza txarra izan zen. Mila zurretako batailan Torglantz erregea hilostean, lau estiur edanda guztiz mozkortuta mundu honetako eta besteko gerlariako esain borrokalari ona zela esan zuen. Jainkoek nola hori entzuterakoan zigortu egin zuten. Gau horretan, jainko ilunaren esatari bat agertu zen. Bere ametsetan metropolizak, paradisoak eta zuntzitzen joaten zen, odol itxaso bat balitz bezala. Esnatu zenean, hizkuntza doaiak edozein gerlari desafiatzeko aukera zuren bere hizkuntzaz. Beraz, beste hizkuntzak ikasteko oso abila zen gerlari hau. Bere arrotasunaren erru jasandako zigorra mundutik zehar konkistan egote izan zen. Bukatu ezineko bilaketa batean bere doaiak erakusteko eta raza ezberdinetako gerlari honenekin borrokatzeko. Bere gerlari zintzoak berarekin nabigatzen dute itsasoaren aginean izena duen itsasontzian. Bere bidaien historian kaosaren erreinura eman zuten magiaren aukerak erabilita. Wulfrik eta unitate berriak, likantropologo, txaman hechicero, jarriko dugu apur bat guztiak. Txaman hechicero fuego bat txaman normal batena eta duen ezberdintasuna da rabia efektuak dutela fasearen arabera. Lehenengo fasean bere liderazgoa gehi gehitzen da. Bigarren fasean liderazgoa gehi eta resistentzia fisikoa 12. Eta hirugarren fasean 8 liderazgoan gehi 12 resistentzia fisikoan eta gehi 8 eskuz esku. Txaman hechicero metal. Metalaren habilitate guztiak eta rabia, berdina. Txaman hechicero muerte, berdina eta rabia. Txaman Fimir demoniako, beldurra sortzen du, esuaren habilitateak erabiltzen ditu. Eta zer gehiago, resistentzia proiektilei. Gero filmeko sombras,
bada betikoak, Pozo de Sombras. Bueno, egia esateko guztiak ezberdinak dira. Hemen apur bat, bakoitzak egiten dutena. Potentziazioa, bortize bat, navaja metal, min gehiago egiteko, armadura gutxiago izateko. Eta metalenak ez dut ezagutzen, tasagelt ez dudako erabili. Licantropo piel de lobo. Unitatien kontra oso boteritsua da, min asko egiten du eta furia asesine eta ere bat dena, ez unitate bat. Gero barbaroak, lanceros bárbaros, klasikoak. Bárbaros del cuerno de hielo. Berserkerrak, berserker mastinak, paladinak eta hauek. Hauek 30 dira. Armadura gutxiago daukate, karga eta hori gutxiago, baina konpentsatzen duten unen abiaduran, eskuz-eskuko defentsan eta esku-eskuko borrokan. Berserkerrak. Infanterien kontra oso eraginkorra da, min asko egiten duena eta furia asesina beste moduan. Liderazgo handia daukate eta, bueno, hemen batez daukate indarra armean eta eskuz-esku eta liderazgo handia dutela. Brutos del mastín, berserkers bárbaros. Liderazgo altia daukate, esku oso gogorrak dira, ez daukate defentsa askorik, baina bere arma eta karga nahiko eraginkorrak direla esan daiteke. Paladines bárbaro, armadura daukate, liderazgo ere bai, eta batez ere beneditzen dira indarrean beste gauza batzuetan, baino eta berdina, perfora corazas, hipotzen kontra oso eraginkorra izan daiteken unitateak direla, infantería de proyectiles, cazadores bárbaros, jabalines cazadores bárbaros. Aipatzeko duten abantaila da, hau da, dela bonifikazioa unitate handien kontra, eta gutxi batzuek bezala espatari bat beharen kontra joaten bada, gutxi gora bera defenditzen direla. Beraz, zaintzarrak ere ez dire izango, ma igual bere distantzi izango litzateke arazoa zentzu horretan. Hemen berdina, baina a ver, orduan esan da baita. Hau izango litzateke hobeago. Bueno, eskuz-esku eta hori potentagoak dira. Guerro, carro de bárbaros. Hemen akorasatua, bizitza gutxiago gautate, ez hauek. No, akorasatua, infanterien kontra oso eraginkorra da, karga potentzia handia daukate, armerin indarra ondo dago, baina defentsa eta eskuz-eskuz ez dira oso nago, eraz da, erasotu, atxera eta herriz erasotu. Eta abiadura nahiko handia dutela esan daiteke baita liderazgo ere. Hemen magia berdia, kongelazioa, txaiak moteltzeko
oso eraginkorrak izango dilateke, eta gainera dituzte tiro egiteko unitateak eta penetrazio indarra dutenak, hori oso garrantzi izango delako etorkizunari begira. Hemen jinetes barbaro, atxas betikoa eta jinetes barbaro. Zentzu guzti eta nobeakoak dira, distantzia gehiago daukate, eta atez ere abiadura handia kasu honetan. Abiadura handia edo armadura gehiago. Eta armadura gehiago, abiadura gutxiago daukate armaduren gatik. Eta monstruak, mastines barbaros nortzes, guztia sartzen zaizkigun. Hemen jarriko dugu bat. Eta badago. Gero joango gara. Nuen habilitateak eta gero joango gara gozak ikusten. Betikoa, abiadura, flankeatzeko. Beste antzekoak direla esan daiteke. Hemen, gorputzez askarrak dira, gorputzen borroka nahiko potenteak dira, eta, zentzu horretan besteak baina asko ere hobeagoak. Lobos hielo norses. Abiadura handia, kongelazioa eragiten dutela, etxaila geldoago joateko, eta trolls norses, betikoa, regenerazioa eta penetrazio indarra. Pieles lobo, unitate txikia da, eta armadura gutxa daukate, unitate handien kontra eraginkorrak dira, nahiko abiadura handia daukate, eta batez ere liderazgoan, gigante de hielo, Ardina, congelación, regeneración, perfora corazas, poco liderazgo. Hauek adidez ez daukate, hori mesede garrizan daiteke. Mantiko de salvaje, hau ikusita daukagu. Pieles lokon armadura, armadura gehiago dutela, eta este ama, entxartore ez dabiltza. Vale. Fimires guerreros. Armadurak suntzen dituzte, korazak erraz ganditzen dituzte eta korazatuak daude, eta eraso magikoak dituzte eta armadura kentzen dute. 10 segundutan, hogeita 10 armadura ipotzen kontra bereziki oso onuragarri izan daiteke hori. Eta daukate habilitate magikoak beldur ematen dute eta resistentzia proiektilen kontra. Mandíbulas de la ferocidad, pieles lobo, armadurarekin. Orokorrean karga hobeago daukate eta abiadura eta eskuz-esku gogorragoak dira. Beste funtsioi erraparatuta hauek hobeagoak dira. Edo apur bat hobeagoak. Fimires guerreros, armas a 2 manos. Armadura aska daukate, atake magikoak eta armadura suntitzeko eraginkorrak dira. Hori monstruak oso gogorrak direla orokorrean, armaren indarra oso potentea da, eta gainera perforazioa ere daukate. Eta hemen bukatzeko apur bat monstruak. Gigante norse, korazak atrasatzen ditu, infanterien kontra oso eraginkorra da eta beldurra
sortzen du eta indar handia dauka eta oso ona da eskuz esku. Eta armadura gutxi daukate erraldoiek izan hori duten moduan. Dragon eskartza beste dragoi bat izotzizkoa, habilitateak ditu, aura espeluznante, abiadurari ken 36, unitate askarrei asko eragingo die, beraz, esmatzen baduzu gogorrak izango dira, beldurra sortzen dute, zuzko armen kontra ohikoa denez, ez dira oso onak, izatez basua hori urtzen dutelako. Mamut salvaje, korazak suntzitzen ditu, infantilaren kontra oso potentea da eta beldurra sortzen duten unitate horietako bat da. Mamut de guerra, proiektilak ere baditu, hau izango ditzateke mumakilen moduan, eraztunen jaunan. Eta daukate munizio pilo bat, eta karga txigitu zaituzte, eta gaina beldurra sortzen du dauka denetarik. Eta gero mamut de guerra templete, berdina eta, indesmorizable 16 segundutan, liderazgoa gehiamar, beldurra sortzen du, eta sedietarako aproposa da. Eta orain, saiatuko gara bi taldetan, bi ejertzito egiten, imperioaren kontra, apur bat ikusteko egiten dutena. Era joango gara Bullfreak, lehenengoan, zaldiarekin. Eraginkorragoa dela esaten dutelako, behintzat hori entzun izan dudalako beste jende bati eta hiru hauek bakoitzeko unitate bat, imperioan jarriko ditugu eta espatari batzuk hor daude, jarriko ditugu hauek beranduago, karro bat, mastin batzuk, trollak eta eskartza hauek adibidez ikusteko unitateak. Izan ere honen itxura oso potentea dela esan daiteke. Kargatzen den bitartean zer ikusten den. Ez dago inor, baina berdin da. Ia kargatu mesedez. Berserk. Apur bat unitate berri buruzko informazioa. Joango gara apur bat unitateak ikusten.
unitate nahikotxo ditugulako eta gero erakutsiko dizkizu eta apur bat kanpaina eta bestea zog edo bueno, berdin da. Izango dela monstruak izakien kontra urrengo bataia nola baita esateko. Horrela igual ikusel ditugu gehiago. Ya kargatu. Vale. Jarriko ditu guztiak lerroan. Joan ikusten lehenengo Bullfrog. Udela oseitura potentea. Hemen dago Bullfrog bere solditxoarekin. Hor zuntzitu dituen erregen kalaberekin eta hemen gizakiak, erraldoiak, zuzko zaldi bat. Espatere nahiko polita dela esan daiteke. Itxura oso gogoa dut, hemen dago Kaosanen beste gerlari bat hilda. Armadura potentea dauka. Eta bueno. Itxura dauka hemen. Hau zer da. Txaman hechicero metal. Badirudi hori txaman bat, bikingoen antzekoa. Orein eta otxo bat ilea eta larrua eramaten dutena. Aizkora bat eta hombren posimak eta hau zer da. Bale, hau da monstruo hechicero bat. Finir hori, Fimir demoniako zuarena. Hor daukala kokotz antzekoa, bere itxura, begi bakarra da. Eta nahiko juju ematen du. Likantropo bien lobo, gizaki 8 bat armadurekin eta bar. Ikusi esan olako itxura polita daukan unitate hau. Sargazkitza bat ingo dugu, baina bai edo bai. Eta badiru dauek minasko ingo dutela. Barbaruak bezkuko armekin. Berdinak armadura gutxi, baina minasko ingo duten aleen. Señale. Era hau dirudite gladiadoreak. Edo igual agian erratzen naiz edo ez, igual zuek jengo duzuenik, baina gehiago. Skyrimeko gerlarien antzekoak bere aizkorekin, armadura gutxi, baina itxura asko gustatzen zait, aizkorekin. Eta, a ver, Berserker, osea. Gaineren txuten diren oiuak ere potenteak dira, en Berserkerra, osea, indarra batez ere, girenolako muskulak eta hor dituzten, armaduraik gabe, eta bi aizkorekin, ipotxildakoen modukoak. Hemen, unitate berdinak armadura pur bat gehiagorekin batez ere hor. Dituztela armadura bat. Bi aizkoenik da eta nahiko ikusgarria dela esan daiteke. Barbaro paladinak, badirute bikingoak eta bar, eta zentsu horretan politak direla esan daiteke, eskutuekin eta bar. A ber, aurpegi ikusten zaien, adarrekin eta bar, eta bueno.
ez daude txarte izateko. Eta hemen, masekin. Arma berriak. Espatak eta lantzak izan beharrean, masak izan nahi dituzte. Eta hauek, cazadores bárbaros, jabalina dituzte latxean, suposatzen dut. Eta armadura gutxi dira inkursioak egiteko eta txera joateko. Eta barauek dira horiek. Hemen cazadores bárbaros eta hori proiektilak ere dituzte. Oso munizio gutxi eta distantzia gutxikoak. Karro bárbaro, itxura bintzat oso bolita daukate. Eta, bueno, esan dizan lehen, lehen. Irailera arte, jaipa apur bat kontrolatzeko, ondo egon izan dela, behintzat, 30 izan duen regimenduak, Total War Accessen suskribitzen bazarete lortu aldituzuela doainik. Behintzat partidetan ikusteko ondo egongo direla. Eta hemen dituzte esaldiek 3 adarretako kasko baten antzekoa eta hor kaosaren seinalea. Hemen, barbaroen mastinak eta egiteko trolls norses, troll berdinak, norseak direla, izotzezko norseak berdinak, zuri eta urdin koloregoak eta hemen adarrantzekoak duzte hauen moduan. Mandíbulas, pieles, lo, gisa otxoak, hau, apur bat ditzu izan eteke errataz ogro, baina hori da eskabenen gauzak eta hemen bi burutako edo buru erdia duen izotzezko dragoi bat, itxura ere oso polita daukana, ia rapatu aldugun. Hemen badirudi duela hemen buru bat, estea hor, edo bi buruko dragoete esan daiteke. Eta hemen mumakil bat, nik esaten ditinan moduan, ikusi osa unitatin konparatuta, jarriko dugu adibidez hemen. Zeikuri, oso handia dela, baita ere trolekin. Konparatuta. Hau denez erakusteko, bidaliko ditugu hauek. Aurrera eta korrika gainera. Hora pizkanaka etxeia desgastatzen. Ia zer moduz moldatzen unitate hauek, hoien kontra. Gero ingo dugu bideotxo bat, monstruak, gizakien kontra, zuntzitzen eta hori uste dut izango dela nahiko barregarria. Espadariak dira unitate batzu jartzeagatik. Gero ja ikusiko ditugu aurrerago. Edo agian robotrekin etimatu zuzeneko bat edo, igual frogatzen dugu norska bestera batean. Horran irabilitatea froga ditzaket. Edo estrategiak eta prestatu. Zue gelditu hor. Orduan, zuek son joan horra, ikusteko karga, eta zuek horra ikusteko karga. Hemen ikusi sartu dela barrura ino, eta hemen berdina. Osa, ikusi karga nolako min egin diete momentu baten.
Baina kargan, No, hori igual txuntzitu da daude, baina kargan min asko ditu dutela ikusi da. Bueno, hori bi unitate. Pero zuek. Juan horra. Korrika. Ies ekitea. Ez itxaren hobeto hemen. Juan korrika hor. Ieserekin diote, baina bueno, kargan ikusi oso potentzia handia dutela. Jarri borrokarako prest. Zuek, Juan, horra erasoan. Zuek, horra erasora. Eta zuek, Juan, apur bat horrantza. Ikusi du karga hemen, Egiten duten mina, karga makarrik. Bueno, hauek hainbeste ez. Bala, hauek horra bidaliko ditugu. Ia hauen karga nolakoa den. No, borrokan, egiten jarraitza. Zuek horra. Eko ditugu. Hauek horra borrokara. Eta olifantea horra. Aurretik aten ditugu berdin zaigu, eta aurretik. Eta hor mastinak erasora. Erakusteko apur bat. Eta hemen, bueno. Horra zuntzitzeko, hau izango da pasada bat. Osa, parrida bat egiteko. Eta joango bat dragoiekin horra. Usteko erabilitateak eta karroarekin. Horra erasi du, bueno. Bla. Ingo dugu mustruak izakien kontra, uste dut hori oso ondo egon daitekeela. Bentsat guretzat. Eta horretarako jarriko dugu Zog agian. Zog... Ez, Wulfrik. Eta gizaki gerlariekin. Honetako bat, paladina. Jinetes bárbaro. Hauetakoak. Eta beste taldean jarriko ditugu. Hemen. Entinberna jarriko du Throg. Unitateak ikusteko. Vale, jarriko dugu gehiago. 100.000. 50.000. Horrela gehiago ikusten ditugu. Eta hemen ere. Eta hau. Eta honetako bat. Eta hemen, Wulfrik.
zaldi baten gainean, espatarekin. Eta ikusiko dugu, monstruoen txikortasuna. Zuzenean. Tipitapa. Hade ikusteko monstruoen potentzia eta beraz, bueno, jarraituko dugu hemen. Monstruak ikusi nahi ditut aktioan, beraz, gure posizio izango da, gure idea izango da posizioa mantentzera Wulfriken eraginez. Gainera, Wulfrik gogatzen ditazko behin egin nuen hipotxiltzaile baten cosplaya, batez ere bizarragatik eta bueno, ni habilitateak handiagoak izango balira bagian, saiatuko nintzateke egiten Wulfriken cosplaya, hendik ez diren ez dut egingo. Eta orain ikusi dugu azken defentsa eta monstruoen eraginkortasuna. Eta monstruak izakien kontra. Edo ja bakoitzak izango ditu, unitate gustokoenak. Eta baina bueno. Vale. Jarriko ditugu hauek. Apur bat atzerago hauren zenbakiak guri min askorik ez egiteko. Jarriko ditugu hauek. Aurrean. Hauek hemen atzean. Eta lantzari batzuk. Hemen eta beste batzuk hor eta beste batzuk hemen atzean. Wulfrik hemen. Zuek. Horra, honita bete hauek ez dut ikusi zuzenean. Baina uste du, nahiko politak izango direla. Nolako pasada diren, unitate hauek. Esan dizu den, hendik ez daukat. Hori, nivela, nivel hori. Joango gara hona, zetuko gara hori zuntzitzen. Eta jarriko diogu eskaramuza modua. Joango ikustera itxaron. Joango gara hemen zot ikustera. Eta beste unitateak ikustera ez ditugunak ikusi. Bueno, ikusi ditugu. Fernis Guerrero. Ematen dute hauek itxura, emango dutela golpe batzuk. Pasada bat. Mu makilak. Mu makilak eta gainera, a ver. Hor gaina dituzte gerlariak goian, da pasote bat, unitate hori. Pasote bat. Pasada ez, urrengoa. Hor argazkitzo bat. Beste liderra dela kasu honetan regenerazioa dauka, korazak sentitzen ditu, hau izan daiteke, desastre.
dela troll bat, eta beste trollekin gertatzen denaren kontra trollau da bestea, baina asko ez ere indartsuago, eraz, honekin kontu zilordiet hemen bere etxaiak, dragoiak, eta uste dut gauza gehiago egon beharko litzatezkeela hor. Ikusten ez ditugunak, hauek hemen, hasi dira habilitateak eta barbotatzen, izango dela nahiko potentea, eta zuek tiro egin horra. Baina, bueno, ikusiko da. A ver. Zen arte saltu behar zarete. Hor jabilianak eta barbotatzen. Bueno, hor iesari ekiten eta bar, hor dago dragoi, ez dakit helduko den. Helduko balitzkarrak izango litzateke pasada bat. Dragoi istariak. Ez que dragoia gaina da pasada bat. Osea, pasada, ez dugu askorik kendu, bueno, zeo zer kendu diogu. Ez asko hor gaude zuntzitzen. Zuek etorri hona azkar gainera. Eta hemen unitate guztiak. Dira monstruak txikituko gaituzte. Baina bere ala gainera. Hemen Wulfrik bere salditxo gainean. Zer da? Ez egiten du hori. Uste, dio da magia bat. Ah, vale. Horra. Mira eskoen diogu eta neziko da kriston paliza, oza. Nik orain horra. Zuek joan horra eta zuek horra, zuek jarri hor. Wulfrik. A ver, Wulfrik. Txikitu gaituzte. Osea, literal. Zintzut. Txikitu gaituzte, baina, osea, potente. Eta horiek, non daude. Galdu dugu. Nien joango dugu alderantziz. Egingo dugu beste gauza bat alderantziz. Erabiliko ditugu guk monstruak. Kasu honetan. Osa, txikitu gaituzte. Osa, galdutuzte unitate bat. Orduan gu, diente invernal. Imperioaren kontra. General bat zaldiarekin. Espatari batzuk. Flagelanteak. Degusteko zuntzikortasuna. Bueno, itxaron, jarriko dugu general bat. Mamutean. Jarriko ditugu.
ikusiko dugu elefanteen karga, izen ikusi nuen gauza horietako bat. Gauza potente bat. Baina, bueno, unitate gehiago dira. Baina, kaudilloa ez dugu erabiliko. Baina, ditugu gu monstruak. Direlako pasada diren monstru horietako bat. Oso flipantea dena. Baina, bueno. Berdin zaigu. Nire kanala da, beste batzuekin nahi badut erderaz egitea, bakoitzak hori. Libera da, nahi duen hizkuntzan egiteko. Eta, bueno, hurrengo zuzenekoa saiatuko nahi egiten robotrekin eta egitea Total Warhammer, igual multijokalari bat. Ikusteko unitate hauek ere borrokan eta edo bataia inozoak egiteko ere balioko digu. Ia kargatzen den, bueno. Bentsat diseinuan DLC hau asko gustatzen ari zait. Baina, bueno. Vale, hemen. Joango erago horra. Horrantza, zuarekin eta pasada bat. Merez dute, frontales merez dute argazkitxo bat. Adibidez. Hor, pasada bat eginda. Ia jarri posizioan, azkar. Zuntzitu balditugula gizakiak. Gizakiak zuntzitu behar dira. Zuek, horra. Horra, baina abiadura handian, eta zuek horra. Eskuduaren karga. Karga hau da, pasada bat ez urrengoa, zuntzitzen dituzte errastasun batekin zuek horra. Joan korrika hori da, begira nolako sarraski duten urak bakarrik. Pasada. Pasada. Dira elefante hauek, pasada total. Jarriko gara hemen berriro posizioan badezpada. Jarraitzen dute tiro egiten. Zuek bedaliko du gorra. Mugimenduak gorra benditu bat gainetik. Bi falta dira, eske hau. Total, pasada. Kanpora joango da. Ez da normal, zuntzitzen duzu. Ematen zu elefante bat. Tromparekin horrelako golpe bat. Getiren eza inconsciente de su rangoa. Decisiva. Kargan dira oso potenteak. Begire maitzak eta
Bueno, joango gara apur bat kanpainarekin, kanpaina herria. Campaña historia. Campaña. Norska. Txaron. Baina ez dago Norskaren kanpaina. A ver. Nueva campaña. El mundo va a continuar. Eta bueno, guazen ikustera trailera eta bar. Bai, badakit. Pasada bat. Osea, cinematika joko honetakoak dira benetazko pasada bat gainera. Uste dut, ate diren pertsetanetatik Wulfrik izango dela top bostean dagoen bat, baina, seguro. Iruditzen zaidalako, osea, pasada bat, bere estetika eta dena. Hori berando bengo dugu. Baina bitartean... jarraituko dugu hemen. Osea, irudiare, osea, elefantekin, mamutekin, osea, pasada bat. Renombreko unitateak ere bai. Baina, bueno, aurrerago daukat bideo bat igotzeko, ez duze dala igotzea, mesango duzuela laizter kanalean, ez da oso bideo ikusgarri bat izango, ja, bueno,
blogan esan nuen moduan, kanala hau da apur bat nahi dudana igotzeko. Ba, ez delako serioa, bloga uste dut izango dela zentzu horretan serioagoa, filmei buruz, ekitaldiak. Bueno, jende berri ezagutzeko modu asko dagoenez, bueno, saiatuko gara gauzak aldugun hobekien egiten. Bueno, gero urrengo zuzenean ez dela izango Total War Warhammer. Total Warhammer ez den zuzeneko batean itxengo dizuet apur bat. Jolasten nahienean apur bat Dunkerke filmari buruz izandako iritzia. Izan ere, esan dezakit dela orain arte sortu den gauzarik onena. Bueno, hori zakin orden, bete gertzen da. A ver. Vale. Oraingoz hasiko gara hemendik. Ingo dugu txanda pasa. Bai, apur bat kanpaina jolasteko, pentsatea guzteko funtzionamendua. Bueno. Nahiko ondo dago kanpainain nik uste. Igual ez da mini kanpaina bat. Baina horra Ceros bárbaros. Autorresolución. Gure izan da sakeo.
hori zuntzitzera. Vale. Orduan. Poderes oscuros. No hortik, hemen, bueno. Bueno, txanda pasa berriro. Gauza da norantza joango garela orain. A ver. Oraindik horrentzez gara joango. Beharko gineateke hona. Eta bera, nora. Baina horretarako beharko ditugu. Unitate gehiago. Beraz. Ez gara heltzen. Oso ondo. Saqueadores. No, a ver. Zer egin beharko genuke. Toda fatalidad. A ver. Zeratu gara negoziatzen. De paz. Barg. Bueno. Nik ez dute zer nahi. Orduan, teknologia. Martillo el espadero, vale, hau. Etorri hona. Eta, a ver. Berserkers bárbaro, cazadores jabalina. Cazadores bárbaro. Hauek. Lanceros bárbaro. Buah. Local. Vale. Txanda pasa. Non dago? Zer egin beharko genuke. Gauza da. Horra joan algara. Vale, orduan. Hor ditugu unitate gehiago. Txanda pasa berriro. Txanda pasa asko egin beharko ditugu kasu honetan. Estela, sufriko dugu pila bat. Fiordo troll. Bueno. Horrengo txandan joango gara zuntzitzen saiatzera. Dute pila bat
Komunitate orain edo... No, a ver... itxaron. Joango gara horra. Hore egin aurretik, uste dut ideia hon izango dela. Behintzat gure eremua kontrolatuta eduki ahal izateko. Eta konkistaren bitarten beste reinuak gure ganatzen hasteko. Baina, bueno. Bueno, rantza... Zagatuta dagoenez... Hurrengo txandan helduko gara. A ver, izan da kagada ez dut dela batea. Colonizar. Hemen joango gara. Horrantza. Gero. Liderazgo apur bat beharko du gara, bai. Txanda pasa berriro ere. Bueno, hori behintzat gurea da eta ez da ezer gutxi. A ver. Justo ejertzito hori egotea. A ver. Txanda pasas, ejertzito hori. Ez nago asko konbentzitzen. Bueno, ikasita ikasten da, jokatzen ikasten da. Ez dakit nire gana zoazen, baina bueno. Hau beharko dut. Doko dugu hau. Horrengo txandan esateko txanda pasa. Eske hori zuntzitu beharko nuke. Ja. Txanda pasa. Ja, dorren borrokara edo ez. Zer gauza zuntzitzen baditugu. Gauzak ondo egin ditugunan seinale. Totalmente. A ver.
Bueno, horra... bueno, lagun orduko dugu partida hau. Gero igual galtzen dugu edo ez, edo bestela erretatik edo zaiteke. Wolfrik. Principalera, bai badakit. Eta ingo dugu azken batalla bat personalizatua. Izango elfo silvanoa kasu honetan. Izango dira norska. Eta izango dira gotaren gainean. Elfo silvano izango dira. Zaldi, zingo dugu pelerroneko batalla. Eta eraiko ditugu saldunak arkuekin. Eta barria nolako batera daten zen. Nuen gogoa, gero bretoneekin ere egin daiteke. Bueno, egin daitekena da, Minas Tirizen jolastuta, orkoekin eta norskarekin, hauek elefantea jarrita, iteko Minas Tirizen batalla. Da hori Minas Tiriz ja setiatu egin aldenean. Egin daiteke Pelenorreko batalla odoltsua. Baina, bueno, ikusiko dugu. Ikusiko dugu ze gertatzen den. Monstruak hemen saldiderien kontra. Joango gara pizkanaka. Monstruak akabatzen eta bar. Baina, bueno. Irudi polita bentzak izan dira. But de guerra. Es que dira pasada, de irte en plan batallas chorras. Ai, Wolfrik, errante. Gaina unitate gehiago ditugu, baina bueno, harrapatzen bagaituzte gureak egin du. Horregatik, zehatuko gara egiten fokusa unitate batean eta beste unitate bat, eta horrela denbora guztian. Ai. Bueno, guazen ba. Elefanteak arkuen kontra. Ezten dian tiro egiten. Benetan, manasi tiroak egiten.
Hora hasi da tiroak egiten. Apur bat guztiei min egiteko eta bat. Ja, tiroekin. Benetan ez tiroik egingo. Bueno, hor, pizkanaka gaude etxaia. Zuntzitzen eta hor batzuk ekin diote. Iesari beste batzuk, horrak horrika, eta egin tiro. Eta gero... A ver, kanpora. Zuek ere, joan horra. Hori... Hor, pizkanaka zuntzitzen. Bueno, ies egin dut horrela horrekinen moduan goaz gortzen gure helburuak. Gora korrika negatuko dira, baina bueno. Hora hasi dira iesari egiten. Ulfrik dago iaia hilda. Horra ingo diogu fokus. Elefanteari edo mamutari. Eta iraz egin dugu. Zen gauza bat, heroika. Egosiko dugu estadistikak. Gure mugirkortasuna izan da.
hobego. Egia da ez dutela bat ere ez galdu, baina min asko egin diegu unitate hauei. Baina bintzat, ies egiteko inbat min egita lortu dugu. Bueno lagunok, hau izan da... Hau izan da den, espero du gustoko izan duzuela eta horrengoan gehiago. Aku!